Bitxor bandiaran, haupa eskoitza. Haupa! Zaitik ez dut ditu lehena, oskitosekin dola noken. Obsesio bat oso lok. Mai, Carmen. Oso simple. Bakitzu, zauze baki. Trukitas. Erengo pasa bitxurriko guretan apurtxo bat, atempera barra utzi, Otxo en kamari, hasta aquí zer otro. Hase baten, zuta, lo otro. Zior izango zakriston bideua. Bira. Karnavaletan bez, zure lagunak, zutaz mozoso ziren. De hecho, indela gutxi superadot Instagramen jarraitzailetan biterkaz kontu ofiziala. Kaixo da noi, eta ongi torri galde gaztera. Gaurkoan arrasatetik etorri die geure ikaslia, Gaztelupetik, zeintu zarie? Eider, Maren, Tamagi. Bueno, eta kontrol gelan bebai, saioa jarraitzen zuen ikaskideak, eta gurekin platuan, Bitxor bandiaran, haupa eskoitza. Haupa! Bitxor bandiaran, sukaldaritza zara zeu, bueno, ibilbide luzia, gaztia zaren arren. Bueno, luzia, bai, urte gutxi batzuk inditxut bai lanien. Eta gaurbe, bueno, menu politx batekin, gatza eta piperra eure jarriko daue, zeuke gainontzekoa, eta nadala, elkarrezketiakin hasi horretik, zeu gehitxo zeuketako, bideotxo bat ikusiko. Kaixo lagunok, zer moduz? Ze bizkor pasatzen den denbora gustura gaudenean ez da? Bai, denboraldi amaierara heldu gara, baina ez gaitezen dagoeneko negarrez hasi. Goia jota bukatuko dugu eta 1900 eta 97an jaiotako sukaldari eskoriatzararekin batera, Bitxor Barandiaran. Bitxor kas bezala da ezaguna eta hasieratik argi gelditu dadila sukaldaria dela, ez txefa. Betidanik izan du gustuko sukaldean aritzea, txikia zenean postreak zituen begiz jota eta ez da ez edonolako sukaldari bihurtu. Michelin izardun jatetxeetako suetan aritzen da eta askotariko platerrako sinatzen. Hori bai, beretzako jatekoa prestatu behar duenean amakarroi batzuekin nahikoa du. Bereziki lagunentzako, etxekoentzako edota beste batzuentzako kosinatzea du gustuko. Baina egin dezagun atzera, gaur egun den sukaldari izarra izateko, Basque Culinary Centeren egin zituen ikasketak eta aurretik 14 urte zituela leku berean egon zen, baina udalekuetan. Ikasketak bukatuta, kanpezuko harrean egon zen 4 urtez lanean eta egun Mungiako bakea jatetxean dihardu. Sukaldean trebea dela argi dugu denok eta baita sare sozialek ere, izan ere gari anaiarekin batera errezetak partekatzeko profila ere badu. Horretaz gain, gaztean ere entzuten dugu bitxorkaz askotariko aholkuak ematen. Eta ahaztu baino lehen, erreferente ere bada, aurtengo aratuzteetan lagunen bat bitxor balitz bezala mozorrotu da eta onerako edo txarrerako bizitza honetan zerbait egin duzun seinale bitxor, bejon deizula. Ugarte buru, Atxa, Ruiz de Austri eta Osinaldeko Manueltxo, bejon deizuela zuei ere, bideopodcasta kozinatzen ez duzue eta parekorik, aurtengo trena badoa eta biba zuek. Besterik ez lagunok gaurko menua prestatzeko osagai guztiak mai gainean jarrita, zuena da hitza. Bitxor kas, ongi etorri Galdegaztera. Qué guapo video, Hostia, eraman espero, Esto es harto asko zurekin, Beti zaten, es que saio da eta nuztot esan dutela, hola, bilurrekin moruen, ze petza joatzu, Bai. Askotan, edizio baten beste injo, aprobat trapuz hartxuak atara, edo gonbiatuen manixak atara. Vale. Correcto. Oso ondo, nik eran espero eta de puta mazta izinek indamen bideua. Aitorrek itzen dau, ero edizioa lukenek, txalo bero bat, eurei, opa, langile. Bueno, 10. saioa, denboraldi honetan. Bitxor, azkena eta honena, ero ez? Izelik, espero dugu. Armonzuta etorri zarie? Bai. Ni kafetxo bat hartu dut. Bai. Zukaldari batek ez da armonzutan rollo huevos Benedict, kaviar eta olakuak. Enaz oso saltzeko, goizetan tripiek bitxeto zerrauta eta kafe batekin, kafe utza gainera, tipo amerikanue, eta horrekin aztena seguna. Oso ondo. Aitorrek esan dago, Basque Culinaryn ikasitxakoa zaela. Bai. Orduen basikoa ikasitxakoen, ja basikoa ahaztuta daukotzun eta ja esperimentazioa be injozun, apurtxo bat ibilbidea ero, zelan hasi zauen, nun zauz, puntutan zauzoin, apurtxo bat. Universidadien egisa da itzen zuela azten zara basikoetatik, lehenengo urtien ikasten zugu oinarri danak, eta gero urtez oiz apur bat, basartzen apur bat vanguardiako sukaldaritza hortan, eta apur bat profesionalizetan zure relazioa sukaldaritzakin, eta gero jazten zara jatetxietan lanien, eta apur bat zure ibilbidea, hori baldin bada aukeratzen duzun arrama, aukeratu zinki industria, gestinua, edo sukaldaritzako, vanguardiako sukaldaritza, eta nik hori aukeratu naben. Eta gisa da, aurreko urtera arte, eukiotela kriston relazioa sukaldaritzakin, baina profesionalki, eta etxien nauken harreman hau da etxeko sukaldaritzakin, eta zuzen duzuna oinarrizko sukaldaritza horrekin kostata jaten harremanek ukitzia.
Osa, notzun zukaldatu, igual, Michelin izarro bateko menu bat, baina etxien lenteja batzuk azten nintzen itxen nidrako, eta zukaldatzen hauen eskoitzan handako. Ez dakitu beti orkistun kasuela, eta ez nauken olako harremanik, eta oin gazteako saioekin batera talan, hasinaz harreman hori lantzen, etxia berosi dut, orduen etxien azten sukaldatzen politxo, eta banabile harreman hori lortzen, berriro oinarrez eta etortzen, vanguardiako hori astu barik. Zuek ibitzesaria, sukaldian? Ez asko. Makarroi batzuk, arrautza frijiruak, basikoa. Makarroiak bai, ez? Makarroiak ez, Makarroiak be, a ber, badauki eberia. Bai. Hau da. Bai. Makarroiak intzeike, egozi. Bai. Tomatiakin, tomate barik, txoixo pikanta purtsu batekin. Hori, baserriko egin ba, Sartakinati pasauta purtsu bat, bada hori. Koipieza. Lan pasatan duzu sartakinati. Txoixue? Ez, makarroiak. Bueno, bai, pasaulik. Bueno, badaz, ez? Bauko, bai, eskenien sukaldaritza da guapo gauza bat, eta ez daukela limiteik. Gozo gintzak igual, bai, jarraitzu itxuzu pauso batzuk, emaitza hon bat eukitzeko, baina gasi munduen ez daukotzu limitek, orduen, zugure gozu makarroiak egozi asko, gutxi, aldente, sartakinetik pasa, automatia bota, ez, olixua. Osa da, hainan hitza, eta emaitza danak, dionak, orduen ez duzuek bier bilurra itxeko ez. A ber, erreten bajatzu, izelek emaitza txarra. Truñotxo bat urteleke, bai, ez da. Baina normala da, ez baina alatabe, zegoen de jateko moduen egongo da. Eta intzeik ez ze jateko egoteko moduen, orden, ez euki bilurrik saiatzeko, ondekan gazteak sari txartu eta emezeten bajatzu ebe, zilegi da ondiokan txartu dutetia, ez? Eta ez euki bilurrik. Askotan esaten da, arrotza prejiru bat bestakitzu itxen. Urteleke txarto, ez? Gorriko apurtzea, nire askotan paseta, jatzu pasa hori? Bai. Eta kero ez tozu disfrutean, hainbeste, Justo arrautza bota frijitzia. eta beste batin. Bai, frigirutia, justo, olixotan eta ibiltzia, ez da igual asibiko zitzen teknika, ez? Porque salto inleike, reinzeike, igual, bai da peligrosonetarikoa, baina arrautze gozi bat, inzeiki arrautze gozi bat gorrengoa bidun dauela, ez? Eta urrirak itxetara bota eta apurtzia arrautzia pasau jatzu hori? Bai, baina hori bakitu zaitxidan. Atatzen zulako frigorifikotik, trazatzen da zu eure irakitzen orduen kontrasteakin klak apurtitzen da. Lehenengo pasau itxurriko uretan apurtxo bat, atenpera barrautzie, da gero politxo sartu ez bota goitxik eta jodeixen golpie. Trukitos. Oso ondo. Bueno, bota galderak, bihur barik. Zelan hasi zinen talan lanian, edo lehenengo lana. Zela hasi nintzen. Ez dauket oso argi noiz izen zan, esan hauena, sukaldari burut izetia, ez? Justot, umetatik eukidoten ametzo bat edo helburu bat izen dela, eta nahiko goiz gurasuek eta punta zuztien olako kurso batera edo, uste dut gainera esala, 6. mailan edo 5. mailan hori ikusen milusen esaten sukalde burena balizetia. Ja faten nintzen Donostira, Gabonetan faten nintzen 4 egun, 10 urtekin, sukaldatzen, esanako movida friki bat moduen, eta uste zatorrela jati guztataako asko. Orduen horrekin, zelan jaten minauen zozegona, eta hori zelan nin, orden zan topetia denporanen, eta politxo helburu horrekin, edo buru gogorkeixa horrekin, gaur egun arte. Esan duzu kursoa, anekdotikoa da, baina behin fangitze kursoa eta pastia itxian esan. Pasta... Freskua. Pasta freskua, zukin, eta taldetxo bat esan. Eta bat jarria binan trufia... Raieta. Esan, gaztaia, trufa zaporezko. Raieta. Tipo, jota, sarre. He pagado por el curso, eta... He mirado. Klase, hartzotik hasi ez. Bueno, lako da... Tan nintzabien hori? Bilbon izan. Naz gogoratzen lekoa, baina. Baso politxa. Bai. Ondo, olakoa behin inbidia, ikesteko. Bai, umetatik. Zukaldatzen zineten gauza simpliak edo elaboratu. Gabonetan, doran dauket, recuerdo bakarra, porque egitzen nintzen hausixena, eta ninguen LH-ko 5. mailan. Imaginau, zelako, eta santalde txikio, ez dakit, 10 pertsona traietan gitzen, geixenoak euskaldunak, Donosti, Bilbo, olako ingurukoa, eta eron eskoitzakoa. Eta akortaraz, ingauela pastel bat, sagartarta bat, base batekin turroiana. Gabonetan inguzen, orden turroia sartzen zan hor, eta nik oso gintza umetan zan, obsesio bat hor foskitosekin dolanoken, obsesio bat oso loko, hauen hauen jakitzez leitzen ziren, eta gero foskitos bat ala brazo gitano bat nataskoa, txokolatetan untauta, no tiene más. Baina hori oindakitz, ja ikasi hostien, zela itxen din gauza. Eta gero, eizakin lanien, ez da? Bai. Kanpesun, arrean. Bai, hori da. Unibertsidadien, hasi nintzen ikasten Euskal Sukaldaritza zedan,
ikasten zauen batez be, zeintzu dien errezeta tradizionalenak, ez? Eta euskal sukaldaritza hitz egiten dugunien, zortz jakuna burura da beti da, pues, legatza saltza berdien, txangurrua laban, pilpilerara bakailua, bizkaitxarrerara, txipiroiak lako gauzak, eta erten abentio, ni esko ditzakoan az, nik ez dauket legatzik, ez dauket bakaioik, ez dauket txipiroirik, zelan Euskal Herriko errezeta estandartea ondixenak, ez dauki ezer ikusirik nina zen inguruakin, ez? Nire inguruen ardixak dauko, eisak dauko, basordiak, orkatzak, usuak, perre txikuak, onguak, fruituak, eta hori beba da Euskal Sukaldaritza segaitxik ez da hitz egiten hone buruz, ez? Horten nuk unibertsitatien jasen nintzen lantzen proiektu bat, eskoitzan saltzeko etorkizun baten, eta ez dakizer, zala hori basoko sukaldaritzari buruz itxeko berba, eta Euskal Sukaldaritza beste bizta batetik plazaratzeko. Eta repente Iruñan ningola lanien, Arrea izeneko proiektua saldu zen Arabako mendialdean, Santikurutze kanpezu izeneko bagitzen hundaben. Arabako azkenengo herrixa. Lastuak hartzen handik, ez da? Lastu eta egurra, eta bai, handau justo maestu eta aprobat Elizarrara bidien dauen bide bat. Eta gisa da, Araba esautzen da lautada moduen, geixena, baina Arabako dauko mendialdea, eta hori rebindikau bida, eta Arabako mendialdeak dauko asko emuteko, eta horren eredu da Arrea proiektua. Eta horra sigitzen lantzen, hori Euskal Sukaldaritza bat, beste perspektiba batetik, apur bat pobrezia batera lortutako sukaldaritza batetik, eta hori. Ikusten duzu, argisa joten da ganien, Izar dator, eta Izarrekin jolasa. Eixo. Bueno, entzuz haitxuzte, sukaldaritzan inguruan asko berbetan ez da. Bueno, zuei ezain beste, baina ez da gehiago. Baina ontsia, itxiko sukaldaritza alde batera eta ninguro jakin gehiago zuen inguruen, zuen bizipenen inguruen, zuen anekdotatxoren bat. Orduen, ingo duguna da, bakoitza pentsabe ditxu. 3 anekdota, 3 gusto, 3 edo zer, 2 egisak izango die, eta bat gezurra. Bai, orduen, ingo proba bat, nik jarriko zuet galdegazteko asuntuekin, bale? Galdegazte tematika moduen hartuta, nik izango zuet. 3 esaldi, eta azertu bezko zue, zein dan gezurra, eta zein dan egisa. Bai, suposatzen dute, Manolek, esperot azertetia. Bale, lehena da, hau, 12. denbora disa da. 12. denbora disa da. 4 aurkezle desberdin egon die, hau da, Imanol eta beste 3, eta 3. da, Debagoienako gonbidatuak bakarrik etorri izan die. Zein da gezurra? Zein da gezurra? Azkena. Debagoienako... Argi daukutu, Zuk? Hori da, gezurra dana? Bakarrik Debagoienakoak etorri diela? Jakit. Nire ustez, ez? Nik esango nauke lehengua. Ez dakitzula zein da, baina lehenko esan. 12. denbora ditxala. Hori da. 4 aurkezle egon diena. 4 aurkezle egon die, ero Debagoien darrak bakarrik etorri diona. Hori da. Niko hienako proiektu izan desan manok Debagoien. Ja, baina lehen ez. Honik argi lauki, nizo beti ekipo. Bai, arrazi dauketzu, Oso ondo, bilakena bat egon da lehenago etorte ziren Hori da. Euskal Herri maiakuak. Eta oina bakarrik etxeko eta honena. Hori da, kilometro 0. Kilometro 0, hori da. Eta aurkezliena, Aurkezliena, gezurra da. Gezurra da, lau ez, 3 egon gare. 3 aurkezle, hori da. 3. honena. Baina, ziko zari zu... 3. honena zantzen. 3. honena. Azken gombiatu honena. Ziko zari zu biti horrezaten zure buruan. Ez dut pentsa. Auketzu ez buruen. 2 dauzko. Venga, bota. Lehena da, puriai botatzotzetela vinagria. Vinagria. Txikitan ez jatela guztetan txokolatia. Vale? Eta ez jatela guztetan baserriko txorixuak. Baserriko txorixuak da oso espezifikoa, ez? Eta nahi ziteko zukadari, tematika hori ziteko, bai. Kasien bi eta gezur bat. Hori da. Gezur bat. Gezur bakarra da. Nik uste txokolatiana gezurra dara. Bai, nik uste dut bai. Ba, ni me suena da alegria, ez dakize ba. Izan dut txorixuan, la gezur. Ezin jatu. Txorixuan esan da bejako la guztia gisa da. Eta gaina, bia puntualizatu asko, baserriko txorixu, orduan, zein da guztetan gantzuna. Espada baserrikoa bai. Ez, baserriko txorixua guztien bijatzu. De hecho, atian jartzen dago espagatu guztetan baserriko txorixu esartu. Ba, ez ga guztetan baserriko txorixu. Hala! Ez dutelako ekarri nik? Se baserri txako, exactamente. Igual ez da buena proba. Ostra, pentsa enbio nik, hola ningo, vale. Vale. A ver, ezin dut gozaldo goixetan, inoiz. Ez duzu gozaltzen. Ez dut gozaltzen. Nik gehien zukaldatu dutena bizkotxua eta gaietak bakarrik izan die. Bitxor morben orden. Hasiera reposteroak. Eta behin bizkotxua itxen, erregaten apur bat eta monta honen apur bat. Jokalia desaguna. Bai. Nik esango notzen hori egisa dela, azkena, esan dagoena. Ni
Eta Nik gezurra. Lehena bebe. Lehena gezurra. Azkena gezurra. Azkena gezurra. Uste dozu ondo sukaldatzen dagoela orduen. Ez Zagoela baina, herriko sukaldia. Ezain txarto. Azkena gezurra. Azkena gezurra, Joda, zerta ditxu. Bueno, sare, orduan. A ber, daukot janda armi armak. Armi armak. Nire janari guztokoena da sushi. Eta ez dakit sukaldatzen bizkotxuak. Azken asko pentsau dago, ez? Ja. Osea, egixe izateko asko Dauko pentsau dago. janda armi armak. Bai, igual fan sale oporretan ez dakien hora eta... Mexiko, Bai, evidente, o Tailandia. Bai, de hecho, Mexikon txapulin ez da tako tipiko Ni bat. janda daukete. Ni bai, Nideko osea, baina... janda honek, matxin saltuak, frigituak. Matxin saltua. Nik Beauko zaporia... Bai, inorixak. Naranja zaporia dauki. Horri esan da... Naranja zaporia? Hormigas kulonas. Hori da. Hone jolan potolotxoa, baina txingurritxo potolotxoa die. Arbierbiara nik ez dut igual, oporretan fasa non behitz jandozula. Jandozula, Armi arma bai. Vale, orduan gizurra da. Sushi, no? Sushi Bai, ez da bai. zure janari gustukuena. Horitu. Niri xinmax, sushixa. Usteta jatarraina, baina... Niri asko. Ez dut, uste ez dutela probau, Arraina ona da parrilla, bat. arraina Hori, parrilla. niri ez dakite sapo bat, hola, parrilla, holako gauzak. Txapua eskroak itxan da bena, ez? Ez, hori, oingoz ez. Bestia, rapia. Rapia, hori. Nik, ez dut pentsau, baina esango nauken. A ber, nire plater gustokoena arrautza pregitua diela. Simplia sukaldari baten dako. Hori egin. Umetan hasi nintzela sukaldatzen, nire amak ezakixelako sukaldatzen. Ostras, hori esela izango, zari, zeme sukaldarixa, etxien. Claro. Kozina barik. Eta Leicester proiektu berri bat zabalduko dela. Eta horrek, atiak zabalik izten ditzu, elkarrizketakin jarraitzen. Bigarrena gezurra da. Bai, Bera bai, maizu gizarako bai, izan. gustu lehena. Mai Carmen. Oso simple. Bakitzu, zauze baki. Mai Carmenek. Claro, bezke berak esaten da nire ama. Nire ama oso sukaldari ona da. Eta nik uste dut askotan etxetik jasotakoa Claro. begero ikusten dara plasmonta gore bizitzan. Hori da. Osa, que proiektu berri bat oketzu bitior. Bai, Hori kontauko da. Claro, segituko. Seguro zu Venga, kontatia va, zure... venga, botako bat. Hola, bote prontuen, Bai. Dauko ejan da karakolak, baina ez preparatuta, bizirik. Igual umetan edo. Oye, umetan pizza gorri manolek. Ez jan sekula angulaik, Vale? eta ez jan sekula Michelin izardun jatetxe batan. Nik angulak Nik esaten esango dut. nak ezurrek angula. Bai, direla. angulak, bai. Bo, nik ez ditutela proba besta, baina... Bai, angulak ez bai. jan sekula. Ez dituzu jan sekula? Hori bai gisa esan orduen. Eta... Tio, ba, ni jandot angulak, eta esan gauza bat, sobrevaloradísimo. Bai. Totalmente. Janda dauket, ze sukaldatu egin gauen, bakean. Eta, osea, ez da inbeste. Ez da merezi. Ez, osea, ez. Por cierto, ni pitrola esan dut. Estoia... Michelin izarrian... duzu jan bez? Esto jan. Janan jatetxe baten, gero hortik utxira... Izarra hartu zauen. Orduan zuk premio, se jasaban iguala eta merki hau. Hori da. Ara, zuek, abazuna jarretzen Venga, zego, eta venga, guazko venga, zumito. asko. Venga, arte, agur. Oso ondo. Que surtero nasari, Bueno, seguir bingo aurrera, ezta? Bai. Zure proiektuan komentatu zu, botatu zu lan, gero ingo berba. Vale. Ze, beste proiektu bat be, hasi zauen, pixkat arreatik eskoitzara etorri, da anaiakin bideotxo batzuk hasi zitzelako itxen, sukaldeian, plater batzuk oinarritxuta, hori da. Eta horren bueltan bideotxo bat be jaso du bere partetik. Ja, nahian partetik. Apa, bitxor, badaia urte pasa edo hasi gitzela bideotxo batzuk gitzen da Instagramera egoten eta holan. Gero radixuen be basa ditzoentxe, telebistara befaten zara ikustotena gaitxik, baina kortan zara gu bisokin gauen lehenengo bideoa zein izan zen. Jo, Venga, esarkada bat. Ez du plazaratu lehenengo bideoa, Esto se plazaratu? Ez du plazaratu. Ez, garik esazten, bitxo eringo berba, nahian normalien, da nahiko kuadraua, eta gure bat oso esatia, esaten dut, ostia, garik, zo presenta bi ustez. Eta geratu ditzen... Ankespena. Bai, osana, venga, geratuko gara egin kerun, da zeo esan bitzut, ez da gizen dik, ostia. Eta hartu garen kafe bat, eta zaukera proiektu bat, buruen, gure zauela, bideoak hasitzen master baten bukararako edo, eta gure zauela sukaldaritzakin lotu. Eta orduen, aberingo nagoen nik bideoak nutrizionalki, plateru honak, ez da puta idea, nutrizionalki gauzak sukaldatzeko, ni sukaldatzen dut, disfrutetako, eta ingeike bideoak horrei buruz. Eta orduen apurua zelan nin sukaldaitzako bideoak, topa noen, liburu bat, etxien naukena, soziedadie buruz, eta elkartei buruz, eta mila hartzen da 80 urtekuak, porat bidazoa aldekuak edo. Eta zelan, hasiko nazitzen,
liburu honen errezetak. Torrena, neia esan liburua zabaldu, errezeta bat topau, eta hau gaurra bingot. Eta sigitzen horan, eta lehenko errezeta izan legatza saltza berdien. Orduan, sigitzen itxen, legatza saltza berdien, beste musika batekin, ez dakiz zer, eta hondikan esakigun oso ondo zelan kamaria, eta porque ni ezintzen zukalatzen, eta gari grabetan, eta momentu baten bota binan ura, hori xo esabolako bero, eta gari ja, eta otxo kamaria, ez dakiz zer, otro, asegaten, zuta, lo otro, un espectáculo, orden ja, saltzia bolaterre jakun, eta hau, ez dutiko bier. Ba, zi hori zengo San bideua. Bira. Bira, baina, azteko, igual, egon baten igoko, baina... Material hori hor da, hau. Bai, hor da. Hor daki. Sí, hemen dejatu jarteko. Egun paso... Igoko egunen baten. Bai, zan iakin gainera indako musika bat jartzen du Euskal Herriko artistekin musika eta lan. Eta hori gauen iakin, bueno, beste modu bateko bideoak ziren. Elkarte gastronomikoak aipatu itxuzu. Basara, kuadriakin bazkaitxua preparetan fatekua eta... Bai. Bueno, nik azte burutan lan itxen dut, orduen denpora hondirik bestauket kuadriakin fateko bazkaitzen, baina libre dauketenien saiatzen naz, eurekin geraketan, denpora probazetan, eta batez bezukaldien eta lan eurekin egoten, eurek guztetak akilako, ez di oso jatun saliak, batzuk igual bai, eta zukaldien beha oso abilak, normala demoren basko ez die, baina bueno, arrimetan die eta jartzen intentzinua. De hecho, ondela gutxin gauen tortilla patata lehiaketa bat, kuadriako lauk, eta galdi nauen. Osa, azkena faritzen de sobra eta azkena, Ruden, bai? Eta tortilla, kipulak edo kipula barik? Nik inauen kipula barik. Osa, porque zauko guen ipinitza lege batzu moduen, ziela ipinitza ban arrautzak, patatak eta olixo. Eta bakoitzak ere mizan bezartek inia, eta mizan momentuen. Osa, laurok parien, eta horre hasi bizan mosten, zukadatzen, eta... Zintzukin zabian? Ingauen Santamak, irabazin zauela, beti moden, porque kompetitiboa da. Gero Aitzol, eta Josuegiak eta Laurok. Eta gero bazkaitzen entorri ziren. Aitzolena txarrena, fijo. Ez niria txarrena, nire laugarrena. Bai, eta desastre. Aitzoleko horren berri emuteko bideotxoa bebilduz. Ez da izen. Iepa bitxor, zaztide hor, galdegazten zabitzela gaztiekin barriketan, da bueno, hemen tortilla patata bat prepago bioten momentu hontan, akordauna zelan zure soziadien ingauen egun batez tortilla patata kanponatua, kuadrilla artekua, da bueno, kontabidezue apuro bat zelan gehatu ziren zailkapenak eta zelan fanzan egun hori. Vale, venga, ondo zei, egon gare. Zailkapenak izan txuko, eta. Que cabrón, bai, que guapo, bai, azken, azken hori jaskusia muntzit barritxeko. Hombre, zukaldarixa da, guazan, aponel, eta gero, kuadrilla egun bat, oso politxa, eta dinamika, olako dinamika guztor sortu bidela kuadrilla hartzen da lagun artien, ez? Elkarte gastronomikoetan bebai, geroz eta gutxi zukaldatzen da. Gentiak igual ekartzen da bokailua, gero anadalakua, ero enkargautako jana, eta jazta ikusten igual gentia inbeste, ez? Bai, nik horre uste dut badala kuadrillan itxeko denpora pasapolitxu bat, bakoitzak igual bere etxetik ekartzeko errezeta batzuk ikasitxa, ez daukela zetan izan kriston mobidia, ez? Eta partekatu, zuin artien, lagun artien, eta zuin artien esparru seguro baten fatia ikasten. Txartoteten badabe lagunak die, eta ez dutzu esango, eta esaten batzu igual oso lagunak be. Kontrolgelatik alderatxoa bauku, bakigu, Limbon gonzarela, Arginano semian programa, oin galdegazten, bai, galdegaztetik bakizu. Gorutza. Ez dakit, zaitxik ez duzun ditu lehen hau. Ja. Hori esan zuen ekin txera. Bai. Ontsa, momentu. Bai. Eta galderia da, okurri jatzu sekula errezeta liburu bat argitaratzea? Carlos Arginano haitxan bezalako librerixia ez duzukiko igual, baina bat, bida murukua eta ona? Bai, pentsauta dau. Gainera garik eta bisok sortu dauen marka, da RZ, da RZ, RZ-ak itxen duguelako. Orduen, ikauken pentsauta eta nire movida da, porque nire burua da toda hostia ordenazagaz pentsetan ideak, eta noken pentsauta sortzia liburu bat, bideoak initxuten bideo danekin, sortzia liburu bat, eta gero eskatzia hola ja benito itxeko ilustrazinuak, eta sortzio alako liburu bat. Ondioken ez daukete errazetan nahikoa liburu sortzeko, baina etorkizun baten guapo gongo zen. Proposamenak onartzen dira, arma pregiruta, basareko txorixua.
Bueno, aurrera ingo, Aitzolen bideoa ikusi dau, Hau Aitzol, eta horren bueltan, karnabaletan be, zure lagunak oso kabroiak izan ziren, eta zutaz mozortu ziren. Bai. Hori nundik etorri da? Ez dakitxo. Osa, ni lanien ninguen, lanea sartzeko, eta bialdu zabien basapatua esan, eta bialdu zabien argazkia grupora, en plan, asmatzen zuen zerena goiezen, eta bialdu zabien berakatzoat, eta perejilloa. Eta ni jarren Martin Frutadenda. Eta esaten da, ez da repentelako mikrofono bat. Eta ni, hostia, ez da izango, uste dutena. Eta hori isildu nintzen, jarraitxu deixela konversazioa, eta repente argazki bat, eta nik, nahi bada, hostia, nik kaskaute daz burutik. Eta, isa esan kriston iluzina inzuzten, barak errixen egoteko aukeria ez dauket askotan, baina errixen irekin egotiak, posten hau asko. Ez zinen entera ulen hau. Enitzen enterau, egisa gero pentsetan, anaiak eskatu zuzten bitxorkasen pegatinan PDF-ia dauketena, eta pegatinak itxeko, eta hori, eta zan hauen. Hor egon da tramo, bai. Nundi dator hori bitxorkaz pegatinena? Zenik, ez dakit fijausari, baina leku askotan, kaletik, faroletan daz, tabernetan, komunera soiez, eta bitxorkaz, eta biterkaz, zan, ez dakit, da, bitxorkaz, biterkaz edarixan, hortan, bitxorkaz jarritxa. Nundi dator hori? Biterkaza guztetak gatzu? Gero ez da geixau. Bai. Eta gainera, hasina ze sentiduten horako erlazio bat berakin. De hecho, indela gutxi superadot Instagramen jarraitzaietan biterkaz kontu ofiziala. Zalako jarraitze geixau nik biterkazek baino. Eta idatzi dotzien. En plan, haupa bitxunaz bitxor, indela urtatuk sortu nahen marka hau, porque nire izena bitxor barandiaran, eta hemen Euskal Herrixen erresa da, izen hori konpartidutia, baina, karo, ni universitatean egon kanpotarrekin, azkenin zukataritzan berlazinio askotan, kanpotarrekin, eta mumeten izena Instagrama denporatxo bat biot. Orduan ninpentzenan, jarrikot bitxorkaz, eta holan pegatinakin da erresa bada mutia Instagrama, eta profesionaleki hori. Eta iratzen dutzen esan ez, pasabitzot jarraitzeietan, mesedez, ez denuntziau. Gure gozu ingeke kolaborazio bat batera, nire oketela pentsa daia pare bat ideia bastante guapo leikenak, eta George Clooney espreson irudian moruen, ni zuen irudi izatea. Eta esan zuztien, oingoz ezetz. Beitzak ajakara bat bieldu, ero, Jesus. Ni gaitxik nik uste dute oso lotuta dauela biterkasa hirugarren adineko batez be andran mundura, eta ni zenikela gazteen mundura sartu leiken, ez? Irudi bat. Ondo saltzen dozu, Bai, Noiz baitin dozu beste kolaborazioaren bat edo lan? Hasi nintzen, oingo urrian nintzen kolaborazioak, ze ontxartekarik esaben gure kolaborazioak itxik esate zauen, hobeto salaku gure esentrete eta jazta. Baina nik uste ondo dauela, aztea kolaboretan eta apur bat harremanak sortzen. Orduen, inditzugu 3 kolaborazio uste dut, bat herrigorakin, diela kajak itxen dabie Nafarroako hegoaldeko euskera eta sustatzeko burtxo bat, eta holako markekin aurrera goiez. Gero Gros, garagarrotegi bat, dauela Donostin, igual Euskal Herriko zerbeza honenak gerrigardo hostien. Ez dut inkomentaritzua, igual destielako orduak, baina lehen esan duzu marka bat RS, zela zan? Ez da izan duten? RZ. Ba, eskoitzan dau garagardo bat RS. Bai. Dana. Garagardo artiza ba. Piskatko pixauta da hortik. Eta geren gauen beste kolaborazio bat, Goia, izaneko karnika batekin, Tolosarrak. Itxen da biela, beixekin eta holan lana, eta eurekin kriston harremana, azkenen nire soziaetan Katerinak eta inizen ditut, eta eurekin azkenen produktu unagurot lortzia, eta eurekin harremana lortu nagoen, eta eurekin inditut kolaborazio horrik, oingoz. Esan duzu, proiektu barrixekin be basazela eskuartien, da aurrera begira edo une honetan edo laizter, duzula beste zertxoa ite eskuartien be bai, ez da? Elkarte gastronomikuekin be loturiakiko dagoena, ez da? Bai. Apur bate ja 10 urte da zinintzela jatetxeetan lanien, eta gogo dauket batez be eskoitzara bueltetako. Bai, etxigero zidot, lagunak falta mota ditut edo gauzak, eta horren gurenan eskoitzara etorri eta bertan hastia zeo zer. Baina ez dauket gogo handirik ondikan jatetxe baten inbertsio bat itxeko. Hor azkenin diru asko biozu, hipoteka bat, bimizu inbertsioa, bajila erosten, platerrak, biozu bai kontzeptu bat oso argisa lantzeko, eta orden ikusi nauen, nila banen bilen lanien apur bat beltzien eta plazaratu barik, sozidadietan. Inditxute 3 bat eskontza, hor argazkiren bat agertu da, iturrietan ingauena eskontza bat, eta holako katerinak enpresendako eta hori. Eta zanan, guapo leike sortzia, katering moduko bat,
Hora, bi menukin bat tradizionalagoa eta bestia apur bat gastronomikoa, eta sukaldatzeko elkartetan gure dauen taldientzako. Eta politxo fatia sortzen hor marka bat, sare sozialetan erakusten, eta hori izatea proiektua hasiera baten. Zer olakoak, beraz. Nik uste dut udarako ja prest egongo dela, bai. Ba, atento egongo gara, ez da? Bai. Eta saioa bukatzeko. Rikantxo bat ingo? A ber, kultura orokorrien zelan gabitzen ero? Bai, ez ondo. Bai. Baina, Zein botako, venga, bitxo, arbota hartira. historia no joder. Onak zarie, historia. Ez? Super txarra, tío. Zue bixok kontra. Botoi ardokotzue, lelena mutetzonak, dauko aukeria, lelena erantzuteko. Esposue asmatzen, errebotia. Bospaxe galdera dira, bixko. Oinatiko harrikurtzeko koban zein animaldiaren esurdura dago, erakusketa? Venga. Artza. Ez. Bufalua. Venga, rebote. Leoi bat edo. Leoia. Bigarren dia, baina, bueno, leoia nesurduria. Leoia zauzen. Leoia nesurduria da, guan. Ni ikusi txauket. Ni aspaldina zela man harrikurtzen. San Miguel Eliza eta San Bernabé Baselizaren artean kokatutako hierri zirkular berezia zein herritan dago? Apotzan, eskoitzan. Oso ondo! Haupa eskoitza. Pi zenbakia konstante matematikoa debagoeneko herri bateko frontoian dago margotuta. Zein herritakoan? Holan. Bergaran. Gatzan. Gatzan! Gatzan dago. 3,4. Frontoian, dekotzu 3,4, markauta dagoan, pi. Bani faten fronten izin da, fijau. 3,4. Bai, 3,4. Ni bai, matematiketan txarra nintzen. Maiatzeko lehen igandean zein menditako eguna ospatzen da? Zuretako da zera prepauta. Ja. Atxorrotxen. Atxorrotxeko eguna. Nire itxe egon da horranien eta 5 urte, 10 urte, horak ez. Bai. Hori dentolatzen, así que. Errelegua. De hecho, ni horra nintzen ostalaritzen lan nien. Horti datora porua. Zorixo gozitxa, baserrikoa. Sartzen hau, kubo baten izotzen gintreta latak aterateko, eta hori zan nire lana. Latak, Coca-Colanak eta bukatzen besonekin jota utzitxu. Bere eguna toketan bada, ondo. Ondo, bai. Venga, azkena. Venga, ba. Irazten zaiz, Debagoeneko zein herritakoa da besarkadarik ezagunena? Tik-tak. Atxabalta. Ez. Bergara. Ondo, bergara. Listo, irabazi oso, Samur gainera. Karri bigaben sartakina pare bat, eta hemen zeo zeitxia, baina igual... Ez horra itxiko grabitzen duen. Hori da. Bakitzue, sekula errezetan baten gaineko galdaren bat bakotzue, bitxorkaz, bitxorbandiaran, elkarte gastronomiko baten zoze preparatia gure bozue, bitxorkaz, bitxorbandiaran, eta... Hoxe, betirako prest, ez da? Hori da, bai. Bitxor, eskerrik asko. Zuei Keurera, ditzigarren. Gaztelupeko ikasi hori bai, eskerrik asko menegotearen, baita kontrol gelan egon zaien hoi, eta baitxa, galde gazte, eitzen dozuen horri bai, 12. denboraldi zai, holaxe mutetzau bukaeria.